Bueno, hemen errezen urtekteko kanpora 16 urtegaz urten hemen lehenengo bidarrez, uden etorri etzera, da Gernikera juten ginen 3 lagun, danak edade batekoek, da domekatan. Juten ginen, bai 16 urtegaz. Oina 16 urtegaz etxen zue, bueno, nira peia diferente izen ziren. Bai, orduan, treni junte ginen, edo autobusien, da, etorri askanengo trenien. Eta Gerniken zer egoten zan? Zinera juen, plazan egon, edo iguele kolegiziotik iguele beste lagun batzuk iguele ezetute bat zen, zen niri lagunek Gernikera guntzien kolegiziora. Da orduan handik iguele ezetute, egote ginen alkarregaz, da... Eta hasik eran neskak hasi bilten zinen bakarrik edo, ja edade horretan hasi zinen ja mutilek hasi bilten. Hemen bai, neska mutilek hasi biltzen ginen. Jolasten da doanien, neska mutilek hasi. Bai, beti.